Bilapzal liseoko sail elebidunak eskaintza aberats bat proposatzen dio bigarrenean txartzen den ikasle bati. Astero, 13 oreneko erakaskuntza euskaraz. 4 oren matematiketan. Hiru oren historia eta geografian. Oren bat eta erdi biziaren eta lujaren zientzietan, baita ere fisika kimikan. Hiru oren euskaran. Eta gero? Hiru oren euskaran lehenean eta terminalean. DI Egea konkurtsua prestatzeko oren bat. Hiru oren historia eta geografian lehenean eta terminalean. Bi oren gorputz eziketan lehenean eta terminalean. Bi oren zientzietan lehenean eta terminalean. Zatoz gurekin bilatzera, euskaraz ikastera eta euskaraz biziaraztera.